EHU podcasta, Euskal Herriko Unibertsitatearen zientzia divulgazioko podcasta. Erlantz Lizundia Euskal Herriko Unibertsitateko Bilboko Ingeniaritza Eskolako adierazpen grafikoa eta ingeniaritzako proiektuak sailean irakaslea da. Ikerketari dagokionez, 2021ean Life Cycle Thinking Group taldea sortu zenetik horren ikertzaile nagusia dugu. Ingurumena errespetatzen duten material berriak ikertzen eta garatzen ditu zelulosa, kitina edo lignina bezalako baliabide natural biodegradagarriak diren materialetatik. Azken urtetan, erabiltzen ditugun iturri fosiletan oinarritutako materialen ordez, ontzietan, baterietan edo industrian material biobase edo zirkularrak erabiltzea du helburu Life Cycle Thinking Group taldeak. Ekoizpen eta kontsumo eredu iraunkorragoak sustatuz. Erlantz Lizundiaren eta bere taldearen ikerketak eragin handia du komunitate zientifikoan eta baita gizartean ere. 160 artikulu baino gehiago argitaratu ditu, 8.000 aipamen baino gehiago lortuz, eta esate baterako Stanfordeko unibertsitateak polimeroen arloan eragin handiena duten munduko zientzialarien 102 artean kokatu du Lizundia irakaslea 2020tik. Etorkizun iraunkorrago batean zientziak nola lagun dezakeen ulertzen laguntzeko gaurkoan Erlantz Lizundia gurekin dugu. Kaixo, zer moduz Erlantz? Oso ondo, eskerrik asko. Bueno, hasiko gara tita baten. Urtero milioika telefono mugikor botatzen dira, eta horietako bateria asko birziklatze zirkuitoetatik kanpo bukatzen dute. Ingurumenerako material toksikoak askatuz. Zuen ikerketa taldea, Zurikeko Eskola Politekniko Federalarekin eta Hegoaldeko Gales Berriko Unibertsitatearekin batera, material naturalez egindako bateria konpostagarri bat garatu duzue. Benetan, hau horrela da, errepikatuko dute, material naturalez egindako bateria konpostagarria. Hau posible da? Bai, posiblea da. Badaude beste adibide batzuk, bateria konpostagarriak egin dituztenak, ezta? Beste materialetan oinarrituak, baina agian lan honen abantaila edo aurrerapena da, bateria hori hainbat aldiz kargatu daitekela. Azkenean, nahiko erraza edo posiblea da behin bakarrik kargatu daiteken bateria bat eratzea eta sentsore baterako edo horrelako zuzerre dabiltza, baina zailtasun handiena daukagu, azkenean telefono mugikor batean ditugun eskakizunak betetzea, ezta? Horrek baditu eskakizun teknikoak edo elektrokimiko oso zehatzak eta altuak, askotan kargatu behar da, deskargatu behar da, karga horietan ez du efizientzia galdu behar, eta hori da zaila. Azkenean, guk eratu nahi badugu bateria bat konpostagarria dana, ez biodegradakorrak diren materialak ezin ditugu erabili, material toksikoak ezin ditugu erabili. Horren gure aukera oso mugatua da. Horren saiatu behar gara hor, jatorri naturaleko materialak erabiltzen, topatzen eta beraien gauza bereziak esplotatzen, ezta? Horren hori da pizkat zaila. Orduan, bateria honekin telefono mugikor bat betetzerik badugu, indar nahikoa izanen luke, momentu hontan edo etorkizunean hori posible izanen litzateke? Bai, azkenean oinarritu gara zinki hoietako bateria baten, litio-ioizko bateriak dira normalean topatu alditugunak, horiek ez ditugu erabili, gehienetan elektrolito organikoak erabiltzen dituzte, horren zinki hoietako bateria batean erabili dezakegu uretan, HBio, ezta? Horretan oinarritu gaitezke eta erabili dugu zelulosa, arboletatik topatua, agarosa alga gorrietatik topatzen duguna, polidopamina, da polimero natural bat, elektrokimikoki aktiboa dena, eta karbonoa. Eta horiek nahaztuz, era espezifiko baten, lortu izan dugu. Baditu desabantailak ere, noski. Azkenean honek
gure bateria handiagoa izan beharko luke, tamaina, ezta, pisua eta volumena, ze azkenean ez dauka energia dentsitatearen handia litio-iosko bateria bat bezalakoa. Bueno, baina ez dakit, hombre, pixkat kontzeptu aldatzea izanen litzateke, ez da? Baina esate baterako kotxe batean txertatzeko edo halako, ez dakit, horretan pentsatu zuen. Beste... Kasu honetan, zentratu gara batez be, potentzia txikiko baterietan, printzipioz, ingurunean galduko direnak. Galdu esan nahi dut, adibidez, erloju batean edo mugikor batean daudena, badakigu bukatzen dutela itsasotan, hondartzan, basoan, baina printzipioz kotxe baten bateria oso handia da, 500 kilo inguru eduki dezake, eta hori igual diseinatu beharko litzake birziklagarria izateko. Azken finean hori bateria ez da galduko, ez da ingurunean eta gestionatu ahal izango da. Nik esaten nintzen igual telefonoa kotxean txertatuta beste bateria batean, ez da gitalako batean alako zerbait bururatu zai. Bai, azkenean hauze ideia ona, azkenean da pizkat bidea zabaltzea, ezta? Edo pizkat paradigma hori aldatzea, ezta? Erakustea posiblea dela, eta guk adibidez laborategi mailan egin dugu lan, gero beste bat etorri beharko litzake eta hori implementatu, ezta? Guk ez daukagu kapazitaterik hori eskalatzeko, ezta? Bateria konpostagarri horretan zelulosa bezalako materialak agertzen dira. Polimero natural horiek, hau da, zuraren zelulosa edo krustazioen eta ondjoen kitina konstante bat dira zure ikerketan. Zergatik material hauek eta zergatik uste duzu giltzarri izan daitezkela etorkizunean? Material jatorri naturaleko polimero hauek abantai asko dituzte. Tradizionalki erabili izan dira eskakizun basuetako aplikazioetan, ez da? Ez dakit papela, ez da? Idazteko, egunero, erabili izaten dana, ontsi egintzan, adibidez, kartoizko kutsak egiteko, horrelako gauza, baina guk nahi dugu pizkat bultzatu, eta moldaketa fisiko-kimiko batzuk aplikatu, nahiko errazak, edo simpleak, eskakizun handia ez dutenak, eta beraien propietateak aldatu. Gero era desberrian fabrikatu eta lortu bateriatan edo sentsoretan edo ez dakit uda purifikatzeko sistemetan horrelako gauzetan implementatu. Ezta? Material hauek berriztagarriak dira, gehienetan lokalean lortu alditugu, ez dakit basotik edo berez animalietatik latza ardia ikusten dugu, ez da, ointzen daiko berrietan dago, edo adibidez kitina krustazioen oskoletatik edo algetatik agarosa, leku askotatik topatu alditugu, eta badituzte oso propietate bereziak, batez ere urarekiko interakzioa, horrekin asko jolastu daiteke. Esate duzunean urarekiko interakzioan, hor sakontzen alduzu pixkatxo bat? Irudikatzeko... adibidez, gelak egin alditugu, ez da, adibidez, pardelak, ez da, umeen pardeletarako erabiltzen da, baina hori mekanismo horiek erabili alditugu ere, baterietan elektrolitoak egiteko, esan dugun moduan, edo, interakzio supramolekularrak edo materialen arteko interakzioak aldatzeko, ontxe bagaude lanean ere egiten ura evaporatzeko sistema, baina pasiboki, azkenean ura hor geletan dagoen, eta uraren propietate termodinamikoak aldatu aldituzgu, eta adibidez, ura azkarrago evaporatu dezakegu. Adibidez, litioa ateratzeko, edo, oso bereziak dira. Askotan ikusi izan dira, azkenean papel bat badugu, ezta, eta bustitzen da, eta esaten dugu txarto, ezta, zeia apurtzen da. Baina horrekin nahiko jolastu daiteke. Life Cycle Thinking Groupen materialen ingurumen inpaktua ebaluatzeari ere arreta handia jartzen diozue, bizi zikloaren analisiaren bitartez. Duela gutxi lan bat argitaratu duzue Advanced Materials aldizkarian litiozko baterietan erabiltzen diren elektrolitoen ingurumen inpaktuak aztertzeko. Gero eta auto elektriko gehiago dugu, ni
ni neu pentsatzen ari naiz igual ja badera garaia gure auto zarra aldatzeko eta kaso elektrikoa erosteko, honek hori edo ikerketa honek horri begira egiten duzu, ezta? Bai, hori da, azkenean lan honetan guk ez dugu material berritik garatu edo elektrolitorik edo zebez, baina bai saiatu gara kuantifikatzen zeintzuk diren bere inguru giro aztarna. Ezta, azkenean material naturalak dira, baina horrek ez du esan nahi zuzenean beraien aztarna txikiagoa izango denik. Batzutan beraien prozesaketa ere bada nahiko zaila, ezta? Eta baliabide asko erabiltzen dira, bai material aldetik, bai energia aldetik. Horren saiatu gara, hori, bizizikloaren analizia erabiliz, edo life cycle assessment, kuantifikatzen zein den beraien aztarna, ezta? Eta ikusi dugu, jatorri naturaleko material batzuen aztarna, petrolioetan oinarritutako material batzuen aztarna baina handiagoa dela. Horren, ez du esan nahi zuzenean, ezta? Ez dago erlazio hori, printzipioz aukerak baditugu, baina kontuz eduki behar dugu, ezta? Eta hau dago, azkenean munduan ditugun muga planetario, 9 muga planetarioetatik 7 hauztu egin dira, horrek esan nahi du, gaude eremu arriskutsu baten sartzen, ezta? Gizartea, horren, guk daukagun aztarna txikitzen saiatu beharko ginateke. Zera polimeroak aipatu dituzu lehen, eta petrolioa, ez da okerrezpa naiz, polimeroak askotan petroliotik ateratzen dira, eta petrolioa naturala da. Bai. Ez? Azten zaigu petrolioa naturala dela, guzio bezala. Polimeroak leku eta gauza askotan topatzen alditugu, adibidez, hemen maigainean dugun urbotila hau polimeroekin egina dago, edo nik daramadan txaketa hau ere bai, gehien bat polimeroekin egina dagola, uste dut. Baina zer demontre dira? Zer, uste dut, beste baten, Jon Mati Matxainek ere azaldu zigula zerbait, baina errepikatu iguzu pixka bat polimeroen inguruan, ea behingoz, gogoan gordetzen dugun zer demontre diren. Bai, ez dakit definizio asko daude, baina niri hitzaren oinarrea ikustea gustatzen zait, ezta? Polimero dator grekotik. Poli, asko, mero, unitatea. Horren da, askotan errepikatzen den unitate bat. Pentsa dezakegu adreilu bat daukagula, eta hori da egitura kimiko bat. Eta horren adreilu asko jarri alditugu bata bestearen atzean. Espageti moduko bat egiten. Eta hori da polimero bat. Azkenean da makromolekula bat, edo molekula oso luzea, eta bere zatitxoak errepikakorrak dira. Eta zelakoak diren zatitxo horiek, zein bat aldiz errepikatzen diren, zelan errepikatzen diren, horren arabera eukiko ditugu propiedade desberdinak. Termikoak, mekanikoak, optikoak, eta hori dela eta nire ustez oso bersatilak dira. Aukera asko emoten dituzte iaean nahi ditugunetara diseinatzeko. Horren badaude noski tradizionalki petroliotik lortu izan dira, edo, tradizionalki 20. mendean, esango nuke, eta ontsen badago indar asko edo ikerketa asko, jatorri naturaletako mero hoietatik lortzen, edo zuzenean jatorri naturaleko polimerak erabiltzen. Zelulosa baditugu gure biosferan. Horren, gure ikerketa da jadanik naturan ditugun polimerak erabiltzen. Beraz, azken hamarkadetan erabiltzen ditugun objektu asko, ontziak, tresna elektronikoak, aurren jostailuak, autoen piezak, petroliotik eratorritako material fosilekin egin dira, plastikoarekin adibidez, zure ikerketetan material kritikoen ordez jatorri naturaleko beste material batzuk, aipatze duzu orain, nola erabili aztertzen duzu. Gainera, zure ikerketa eskari handiko produktuak ekoizteko ideiatik edo asmotik abiatzen da. Esan nahi dut, gauza bat sortzea, behin funtzionatuko duen zerbait asmatzea, baina zuen asmoa da industrialki erabili ahal izatea, ezta? Orduan zuen ikerketa hortara bideratua dago. Oraindik garaiz gaude industrialki aldaketa hori egiteko, esan dut, industriak badu hori hartzeko ahalmena?
Hombre, garaia beti dago, ezta? Ez dakite pizkat berandu joan gaitezke, ezta? Ikusten ditugu, gaur egun ditugun ingurumen arazoak zeintzuk diren, arazo sozioekonomiko politikoak ere batzuk horren materialak hartzeko edo ustiatzearekin erlazionatuta daude, ezta? Horren, nire ustez, beti da momentu ona, ezta? Aldaketak egiteko momentu bedena igual, duela 10 urte izan zen, eta urrengo momentu diko bedena gaur da, ezta? Orduan aldaketak egin behar dira. Eta industriak ikasi izan du jatorri edo ez berriztagarriak diren materialak ustiatzen, arazoa jatorri naturaleko materialak bertan implementatzeko da, petrolean oinarritutako materialen prozesaketa adibidez oso optimizatua dagoela. Horren hasiera batean, guk jatorri naturaleko materialekin egiten badugu lan edo implementatzen baditugu, igual desabantaiak eduki alditugu edo inguru giro inpaktu handiagoa izan daiteke, baina hori prozesua ez dagoelako hain optimizatua. Pentsatu behar dugu, polimerak 100 urte daramatzate petroleotik ateratzen, ezta? Horren oso zaila da horren kontra konpetitzea, ezta? Baina aukerak, baliabideak eta beharra badago. Eta zuk orain apostu egin beharko bazenu, eta esan, hemendik eta 200 urteren buruan, erabiliko ditugun polimeroak etorriko dira edo nundik ze motatakoak pentsatzen duzuk izanen direla funtzionatuko dutena. Ez dakit galdera ona eta zaila, ezta? Ni adibidez zura, ezta, arboletako materiala oso berezia dela esango nuke. Erabili izan dugu historian zehar, utzi da erabiltzen, eta ontsen nire ustez badago pizkat grina, ezta, hori erabiltzearen. Azkenean, material konposatuak uste dute. Jatorri naturaleko materiala konposatzen edo nahazten, hor lortu dezakegu aukera onak, eta materialak nahazten, eta bere egitura jerarkikoa, edo adibidez maila desberdinetan daukaten egitura, ezta, nanotik hasita, mikro, makro, hori aldatzen, ezta, kontuan nahazketa. Ze azkenean oso zaila da gure aplikazioantzako nahi dugun material bat erabiltzea. Azkenean nahazketen artean lortu alditugu, hori askotan esaten da efektu sinergetikoak, ezta? Material konposatuak hori da, bat gehi bat, bi ez dala. Hori topatzen da, bat gehi bat, bi baino gehiago izatea, ezta? Horren nahazketen artean, ustez, izan da. Eta egurra zura aipatzen duzu, edozein balio du? Esate baterako, berdin dio, ez da, aritza edo eukaliptua? Ez, adibidez zura oso desberdina da, badaukagu oso dentsitate desberdina daukagun zura, adibidez 0,2 kilolitro ingurutik, eta badaude zur mota batzuk uretan ez dutela flotatzen, ondora doaz. Orduan hor baditugu mota asko oso desberdinak. Adibidez, hor garrantzitsua izan daiteke, klima aldaketare aurre egin nahi badiogu, azkar azten diren zurekin lan egitea, ezta? Adibidez, eukaliptus edo bambu horren aldera. Ze azkenean oso azkar azten dira eta CO2 azkar hartu dezakete. Gero egia da, horietako espezie batzuk agian ur kantitate asko behar dutela. Orduan, erantzun bat emotea ez da erraza eta aspektu asko eduki behar dira kontuan. Jakina. Eta gero toki bakoitzak baita ere, behar batzuk, eta ez dakit lur mota bat, eta Zera, 21. mendeko ingurumen arazo handienetakoa hondakin plastikoak dira. Zure artikulu batean gogoratzen duzu plastikoen bizitza ez dela amaitzen botatzen ditugunean, ez jauna? Ezta? Mendeetan zehar irauten dutelako, mikroplastikoak sortzen dituztelako eta ingurumen arazo larriak eragiten dituztelako. Halere, plastikoa material merke eta erresistentea da, plastikoa da, hau da, hamaika itxura, kolore, tekstura, nik zer dakit, ardezake, industrialki erabiltzeko supermateriala dela ematen du, denek erabiltzen dute, kontua da, gaur egun plastikoa kudeatzeko dugun modua hein handi batean lineala dela, ezta? Esaten duzu, hau da, ekoiztu, erabili eta bota egiten dugulako.
Zer eredu proposatzen duzu ingurumen inpaktua minimizatzeko, eta nun sartzen da upcycling kontzeptua? Bai, azkenean, gaur egungo gizartearen ekonomia ehuneko 12 zirkularra da, edo horrelakoa da tasa. Horrek esan nahi du, eta odokor batean azalduta, erabiltzen ditugun materialen ehuneko 12 bakarrik bueltatzen dala berriro erabiltzea izatera, ezta? Horren saiatu behar gara hartzen bizi ziklo osoaren perspektiba bat, hau da, ez nik erabiliko dut hauze produktua, eta zentratuko naz, zelan fabrikatzen dudan eta zelan erabiltzen dudan. Agian pentsatu beharko nuke, nondik datorren, matea guzti horiek nondik datozen, zein dan beraien garraioa, fabrikazio zelakoa den, zenba denbora erabil dezakedan, adibidez, agian igual, hobeago izango da mobil bat inpaktu handiagoa duena, baina 10 aldiz, 10 agian gehiek, baina 3 aldiz denbora luzeagoan erabili aldo dana, ezta? Eta, end of life esango genukena, edo biziaren bukaera. Eta hor, plastikoek daukate arazo handi bat ikusi dugu, batez be, oso biodegradazioaren aurka oso ondo lan egiten dutelako, ezta? Ez dira oso sentikorrak plastiko konbentzionalako honetan, ezta? Horren, aukera bat da, materiala aldatzea, biodegradadakorrak egitea plastikoak, baina eredu ekonomikoan ere aldaketa handiak egon daitezke, eta hori ikertzaileok pizka gure gainetik dago kasu batzutan, edo materialetan lan egiten dugun ikertzaioen gain, ezta? Gutxiago erabili, adibidez, supermerkatuetan botilak hori berriro bueltatzeko sistemak ezarri, berrerabili, ezta? Sistema bat edo ekonomia bat zentratua, edo zerbitzuetan zentratutako ekonomia, era askotan. Baina hori ez badugu egiten, plastikoek beti, helduko da momentu bat, hori zabor bihurtuko direla, ezta? Orduan, hori erre ordez, bertan dagoen energia hartu alizateko, upcycling bat egin dezakegu dala birziklapena baina hobeagoa. Plastikoak birziklatzea zaila delako beraien propietate berdinak lortzea, jatorrian zeukaten propietate berdinak. Orduan, upcycling bidez, planteatzen da, tratamendu mekaniko edo termiko batzuk odokorrean, horiek aplikatuz, ematea material berriari propietate hobeagoak jatorrizkoarekin alderatuta, ezta? Adibidez izan daiteke ez dakit, PET plastiko botila batetik, ateratzea itsasgarri bat. Lotite moduko bat, lako zuzer, ezta? Garestiagoa dela eta propietate hobeagoak dauzkadan da. Adibidez, botila batetik ateratzea partikula batzuk fluoreszenteak direla, ez dakit. Erabiltzeko telebista baten, adibidez, pantaila baten, edo horrelako estrategiak, ezta? Eta horretan jende asko dago ikertzen. Eta ikusiko dugu, ze ematen du, zuk aipatu duzu, ezta? Hor badago ematen du, daudela bi erraldoi, ez? Batzuk nahi dute hori aurreratu eta ez dakite aurrera eraman egin, baina gero beste erraldoi handi hori, batzutan laranja kolorea daukana eta ez dut bere izena esan, baina hasten da tez eta bukatzen da pez, ez du ematen hori aldatzeko inungo gogorik duenik, ezta? Azkenean zaila da horregatik, denon ardura da, ezta? Bada ardura ikertzaileok daukago ardura hori, baina ere kazetariok ardura handia duzue, ezta? Komunikazioan, politikak ere egiten dituzten ardurazko, kontsumitzaileok ere, zeintzuk diren gure hautaketak, horren denok daukagu ahalmen zati bat, baina ez da oso handia. Orduan, hori da. Hori da, kontsumitzaileok, ez da, ze potere handia dugun, ez? Azkenean hor dugu zera erosteko aukera, eta gero baita ere erosi dugunarekin zer egiten dugun. Hori da. Zenbat denbora erabiltzen dugun, baina batzutan ez dakigu, esan nahi dut, baduzu auto zahar bat, diesela dena eta pilo bat kutsatzen duena. 26 urte
ditu gureak. Eta esate duzu, erosiko dut elektriko bat, baina ez dakizu zer izanen den okerrago, zein produktu bakoitzaren garapenean nola izorratzen duzu gehiago planeta. Eta hori egiteko nik zer egit bulegoak edo zerbait, aplikazioak egon daitezke zeinetan sartzen dituzun datuak eta esaten dizuten, ikusi, oraindik ere mantendu beharko zenuke auto hau beste 5 bat urtez, edo nola ikusten duzu? Bai, ideia da, zaila da, erabaki egokia hartzea, ez da, nik ere etxean zuzer, zuzer janarian batez be, ontziren bat dudanean, batzutan ez dakit, nora, bota behar dudan ontzi hori, ez da, multimaterialak daude, eta ez dakit. Leku batzutan hasi jartzen nora bota behar den, edo ze materialekin dagoen eginda. Ontxe Europan sartuko da pasaporte digitala, ezarri nahi da, badago legedi berri bat, ekodiseinuko direktiba, eta hori sartuko dute, produktuetan jartzeko ze material daukan, norke fabrikatu duen, eta horrelako informazioa. Baina, klaro, horrek igual produktu handientzako, ez da? Handia dinot, sofa bat, edo kotxe bat, edo lako zeuzer. Baina botilla bat, edo ez dakit, lako gauza txikietan, zaila izan daiteke. Edo hilobari erosten diozun jostailu batean, ez da? Ez dakizula osongi... eta azkenean konsumo gizarte batean bizi garenez, hor gabiltza denbora guztian. Pixka bat atzera joko dut, eta zuen ikerketaren emaitzetako bat aipatu nahi nuen, ez da? Material berri baten garapena izan da, eta entzun belarrietatik, esanen diete entzun belarrietatik, zuratik, egurretik, eratorritako biomasa, uretatik mikroplastikoak hartzeko eta ezabatzeko gai dena sortu duzue. Hau, irakurtzen ari nintzenean, ez dakit entzun duzun EITB-ren audiodrama Olobiontea, sortzen dala, ez da alako monstruo bat, iaia Frankenstein bat, baina naturala, ez? Eta itxasoti dabil, eta pentsatzen ari nintzen, zer da? Hau, zuratik eratorritako biomasa, eta uretatik mikroplastikoak hartzen alditu. Ez dakit, ze motatako gailua den hau edo materiala. Bueno, azken finean hemen egin duguna da zerrautza, ez da? Hartu zerrautza, zati edabiltzen ez den zatia, guk hori saiatzen gara, edabiltzen ez den materiala ustiatzen, edo olako gauzak ez da iten. Horren zerrautza hori negatiboki dago kargatuan, normalean, horren modifikatu dugu, eta hori mikroplastikoekiko elkarrekintza elektrostatikoak ditu, adibidezi, kontrako kargak dituzte, ezta? Horren sartzen dugunean zerrautz hori mikroplastikoak dituen udetan, mikroplastikoak zerrautzarekin itxasten dira, gitzi gora bera, eta gero dentsitatea dela eta bera doaz, eta gero jaso alditugu, eta gero hori prentsatu dezakegu, prentsa konbentzional batean, azkenan da, indarra aplikatzea, eta 180 gradu plastikoa urtzeko, eta zaflak lortu ditugu. Azkenan lortu duguna da, zafla normalak, denok ditugunok, formaldehaidoan oinarritutako, formaldehaido urean oinarritutako adesiboak ditu. Eta hori toxikotasun maila bat dauka. Eta egin duguna da, zaborra erabili, zerrautza, mikroplastikoak kentzeko, eta formaldehaido hori, formaldehaidoaren erabilpena saihestu dugu. Horroan, hori da, eta ekonomikoki badoka itxura ona, eta inguru giroarekiko ere. Eta patentea duzu ezue? Patente bat badago garatzen, hau egin da elkarlanean, Txinako unibertsitate batekin, eta patentea badago bidean. Eta hori erabili, gero zer eginen da xafla horiekin? Adibidez, mailak egiteko, edo bere propietate mekanikoak onak dira, ez dira kristolakoak, baina mailak egiteko, eserlekuak, horrelako gauza. Nork esanen zuen zurak eta plastikoak elkar maite dutela, ezta? Hori da. Kontrako munduak. Ez da, maitasun Romeo eta Julieta. Eta etorkizunean eskala handian aplikatzea pentsatzen duzue? Posible izan daiteke, azkenan erabili ditugun, saiatzen gara erabiltzen ditugun prozedurak sinplak izaten eta eskalagarriak izaten.
noski guk mundu kantitate txikiak egiten ditugu, gramoak. Ezta? Guretzako 50-100 gramo ja badira pisu handiak. Eta hau, industrian egin behar badituzu, tonak eguneko egin behar dituzu, ezta? Baina, bueno, erabiltzen ditugun prozedurak oso konbentzionalak dira, merkeak, eta, bueno, orokorran, hori da gure helburua. Jo, ze polita, zoragarria izanen litzateke ondartzara joan, eta plastikorik ez topatzea, ezta? Bai. Ez da tabako zerarik ere, Bai, hori ere bai oso ongi egonen litzateke, baina bueno. Eguneroko praktikak eta joerak ere ikertzen dituzue, esate baterako elikagaiak ontziratzeari ere bueltak eman dizkiozue. Zure estudio berrienetako batean zelulosaz, buztinez eta granada oskolezko estraktu naturalez egindako ontzietarako filmak garatu dituzue. Prozesuaren zein puntutan zaudete material honi dagokionez, eta filmak pentsatzen dut izanen dela produktuak ez dakitun esan, barnean sartzeko, ez? Bai, hori da, estaltzeko. Estaltzeko. Bai, azkenean hemen oso argi dago zelan da produktuen nahaztea, ezta? Edo konposite horiek edatzea. Azkenean, ikusi dugu buztina, edo nanobuztin horrek emoten ditu, ezi propietate onak, ezia dinot, plastikoaren o filmaren alde batetik bestera, oxigenoa eta horrelako gazak ez pasatzea. Azkenean pasatzen baldin bada, barruan dagoen janaria, azkenean txartu geratzen da, ezta? Gero granada sartu dugu ere, bere estraktoa, propietatea antimikrobianoak direna. Elementu azkenean kremak ere ikusten ditugu, krema naturalak eta horrelakoak, zelulosa jarri dugu, plexikotasun, hori malgutasun mekanikoa emoteko. Horren, azkenean baditugu, ezagutzen ditugu, badaukagu liburutegi bat moduan, ez da, materialena, eta esaten dugu, material natural hau edo propietate hauek ditugu. Zer behar du, ze baldintza behar dira, ontzigintzarako. Optikoki, transparentea izan behar du. Bueno, hauek ja ezin ditut erabili. Eta horrela, pizkat nahazteak egiten ditugu, eta pizkat beraien arteko kontzentrazioak ere optimizatu behar dira, baina, hori da pizkat. Nola, nire ikuspuntutik, ikaragarrizko itxura ona du honek, nik akzionista izan nahi dut. Bueno, azkenean badago ikerketan mailan ere gauzak errezagoak dira, ezta? Ez daukagu hor eskakizun ekonomiko handiri, gauzak astiro egin alditugu, azkenean industrian eta holan azkar joan behar da. Baina, bate inork galdetu dizue honen inguruko ezer? Zeu. Aterako ditut nik ordeta ditudan hor 500 euroak eta zeo zer egiten aldugun. Natura zure inspirazio iturri handienetako bat dela dirudi, zure lehen ikerketarako batean zelulosatik lotutako karbono nanopartikuleekin lan egin zenuen, metal jakin batzuen aurrean kolorez aldatzen diren materialak aztertu zenituzten, eta material hoiek sensore gisa erabili dituzue. Takite, niri pixka komplikatua iruditzen zaite prozesua, ez da erresa. Zuge eta kamaleoietan inspiratu zarete, eta zertarako erabiliko dituzue sensore hauek, desan dut, bai materialak, eta baita erabilerak ere, dana da oso bitxia, Bai, azkenean biomimetika, ez da naturan inspiratzea, ez da, ditugun eskakizun teknikoei irtenbidea emateko. Eta naturan badaude animali askok, berain kolorea egituratik datorrela. Adibidez, kamaleoia edo krustazeoak, edo hori iridizentzia deitzen da, pizkate kolore dizdiratsuak dira ikusten ditugu, eta hori egituratik dator. Hori da, argiak bera egiturarekin elkarrera egiten du, eta egituraren, adibidez, geruzatan dago, eta geruzaren espazioaren arabera, distantziaren arabera, uin longitude desberdinak ateatzen dira, eta hortik kolorea. Orduan, hori hona da, kolore hori ez da, adibidez, kamiseta batzutan, badaukagu kamiseta gorri bat, asko erabiltzen badugu udan, gorri hori azkenean laranja izango da, eta azkenean zuria, ez da, kolorea galtzen du. Kolore estrukturala ez da aldatzen.
egitura ez da lako aldatzen, ezta? Kasu hauetan. Horren, nanozelulosak, zelulosa nanokristalik, badaukate hori egitura supramolekularra da, molekulen gaineko egitura, helize moduko bat egiten dute, eta hortik kontrolatu aldugu zein den geruza horien distantzia. Eta hori, adibidez, distantzia hori filme solido baten badaukagu, filme hori adibidez zapaltzen badugu, distantzia hori txikitzen dugu kasu horretan, kolorea urdina dantza joango da, gorretik urdinera. Adibidez, badaukagu uretan edo alkoholean sartzen badugu, distantzia hori handitzen da, eta joango da aldrebez, ez da? Urdinetik gorri dantza. Horrelako gauzak. Ze asko ikasten ari naiz gaur. Bueno, ondo. Oso, kontu bitxi eta interesgarri. Eta bukatzeko, holaxe, beste batzutan esatu, hasiko gara bukatzen, baina, pixkat hipnotizatua gelditu naiz, asmatu ditu, ze aldi berean oso bisualak dira, ez da? Sortzen dituzuen edo egite dituzuen ikerketak dira, ez da egite edo, behar bada zientzia fikzioarekin, niri asko gustatzen zait zientzia fikzioa, eta iruditzen zait, egite duzuen ikerketa bakoitzarekin novela bat idazten alduzuela, eta mundu berri bat. Azkenean badira, naturan bertan ditugun gauzak dira. Adibidez, arbola batek, zeukoia batek, ura darama sustraietatik godarte, 1 metro, eta horrez dago inolako energia elektrikorik. Urponpa naturala da. Adibidez, gauza asko naturan daude, eta egin behar duguna da, horri arreta jarri ez da. Esan dugun guztiaren ondoren, badirudi soluzio irtenbide asko laborategian, naturari begira, laborategian daudela. Zer behar da material iraunkorrak ikerketa zientifikotik gure eguneroko bizitzaren parte izatera pasatzeko? Hori galdera ona, eta gauza asko behar dira. Formakuntza, ikasleak behar ditugu, ikasle onak, behar dugu finantziazioa ere, ikerketa bultatzeko, enpresekin ere erlazioa, ez da, gauza horiek implementatzeko, askotan laborategietan guk ez daukagu kapazitaterik hori egiteko, denborak batzutan epeak, luzeak dira, ikerketa geldoa da, ez da, adibidez COVID-aren bakuna, atea zan azkar, baina aldez aurretik zegolako ikerketa denbora luzea egon zalako, ez da. Orduan gizarteak ere eskatu behar ditu aldaketak, eta azkenean enpresei tiratu, ez da, aldaketa horiek implementatzeko, eta gero administrazioak ere, ez da, lan egin behar du, finantzioz emoten, politikak aldatzen, edo azkartzen, edo gauza asko behar ditugu, ez da. Eskerrik asko, Erlantz, mila esker gurera etortzeagatik. Eskerrik asko zuei, gonbidapenagatik, eta oso erosoa izan da dena, eta ondo, eskerrik asko. Hurrengo hemendik urte baten buruan, etortzen zaren berriz ere, eta kontatzen diguzun patentea martxan dagola, mikroplastikorik ez dala gelditzen gure itxasotan, eta dana superongi ateatzen zaizuela. Eta entzulei, eskerrik asko ere bai entzuteagatik, badakizue Captivate.fm-en entzuten gaituzuela, podcast hau baita ere beste plataforma guztietan daude, dago barkatu, eta eskerrik asko Euskal Herriko Unibertsitateari eta Hezkuntza Publikoari. Mil esker. Hori da, eskerrik asko. EHU podcasta entzun duzu. Euskal Herriko Unibertsitatearen zientzia divulgazioko podcasta. EHU podcasta, entzun eta zabaltzazu.